Eta Donostian 6.000 ikusleen aurrean gailendu zitzaion buruz burukoa Martin Beñat Gaztelumendiri pasa den 2 edizioak irabazi dituen bertsolariari. Arratsalde on guztioi, etaren armagabetzeaz Eusko Jaurlaritzak egin zuen kontakizuna faltsua eta interesatua izan zen. Hala adierazi du bakegiletako batek Janoel Etxeberritxetxek Baionan egin duen agerraldi batean. Bakegileek salatu dute Eusko Jaurlaritzaren 2019ko kontakizuna faltsua eta interesatua izan zela. Janoel Etxeberritxetxek Baionan egindako agerraldian adierazi duenez, etaren armagabetzearen eta desegitearen inguruan Eusko Jaurlaritzak 2019ko urrian argitaratu zuen txostenak egia historikoari errespetu gutxi dio. Txosten argitaratu eta 5 urtera kontakizun propioa egin dute bakegileek 2017ko urtarrilaren eta apirilaren artean gertatu zenari buruz egia agerrarazteko. Bakegileen arabera, dokumentuak bakegileen asmoei buruzko gezur onartezinak biltzen ditu eta puntu askotan errealitatearen kontrako kontakizun eskaintzen du hain gai minbera bati buruz. Bakegileen hitzetan Eusko Jaurlaritzak ez zuen inoiz haiengan konfiantzarik izan eta ez zuen sinetsi bakegileek Frantziako agintariekin goi mailako elkarrizketak izaten ari zirenik. Halaber, bakegileen lana aitortu nahi ez izana ere leporatu diote. 2019ko balorazio txostenean bakegileek salatu dutenez, Jaurlaritzak izan ez zuen rol bat aitortu zion bere buruari eta horrez gain bakegileen asmoei buruz gezur onartezinak idatzi zituen. Era berean, bakegileentzat bereziki mingarriak izan ziren Michel Beroko Irigoin zenaren inguruan egindako adierazpenak. Etxeberrik eta Beroko Irigoinek agiria plazaratu zuten orduan, Eusko Jaurlaritzaren bertsioarekin guztiz kontra zeudela adierazteko. Aldi berean, jakinarazi zuten garai egokia iristean, bi aldeen artean bilkuren xehetasunak argitara emango zituztela. Aurten Lusoko operazioan parte hartu zuten bakegilei buruzko auzia izan da Parisen eta armagabetze garaian karguan zeuden Frantziako agintari batzuek lekuko gisa deklaratu dute. Bestalde, beste agintari batzuek prentsan egindako adierazpenek bakegileen rolaren aitortza berretsi dute eta adierazi dute elkarlanean jardun zutela agintariekin konfiantza harreman bat izanik. Hori dela eta Janoel Etxeberrik eta Michel Beroko Irigoinek 2019an ezin izan zituzten elementuak orain argitara eman dituzte beren bertsioa eskainiz. Bakegileek iragarri dute dokumentuak artxibatzeko asmoa dutela, Lazkaoko Beneditarren Fundazioan, Lapurdiko Artxibategian, Gogora Institutuan, Lois Joinet Institutuko Artxibategian eta Olaso Dorrea Fundazioan. Dokumentuek bakearen eta armagabetze prozesuaren historia eta egia ezagutarazteko garrantzi handia izango dute. EH Bilduko mahai politikoa gaur eguerdian bildu da Iruñean, bertan mintzatu da koalizio sobiranistako koordinatzaile nagusia den Arnaldo Otegi eta Hego Euskal Herriko errekurtso finantzeroak kontu zehatzetan inbertitzea aldarrikatu du etxebizitza, zaintza, osasuna eta trantsizioko soziala bezalako arloetan hain zuzen ere. EH Bilduk 2025ko aurrekontuen inguruan azken asteetan planteatu duen jarrera eta balantze politikoa egin du gaur ospatu duen mahai politikoan. Arnaldo Otegi EH Bilduren koordinatzaileak adierazi duenez, EH Bildu euskal politikagintza aldatzera etorri den mugimendu politikoa da. Proposamen zehatza eta sinplea aurkeztu zutela adierazi du alderdiko koordinatzaileak, garaiko erronkei aurre egiten diena. Euskal Herria Bilduk, nazio ikuspegi batetik, Nafarroa garaian, bai Araban, bai Gipuzkoan eta bai Bizkaian, pentsatzen zuen, errekurso finantziero guzti horiek gauza zehatzetan inbertitu behar zirela, erronkei aurre eginez eta herritarren interesei aurre eginez. Eta zehazki, etxebizitzan, zaintza osasungintzan, transizioko sozialean, langilegoaren bizi baldintzetan, SMIaren bidez, sartu behar zirela eta nunbait hor inbertitu behar zirela esaten genuen. EH Bildu balantzea egiterakoan, balantze oso positiboa egiten du, egindako proposamenaz. Uste dugu euskal politikagintza aldatzearekin batera eztabaida zentratu egin dela. Ez dugu gogoratzen aurrekontuen inguruko eztabaida guztiak, baina esan dezakegu eztabaida honetan bederen agenda politikoan eta eztabaida agendan herri interesak egon direla,
herriaren interesak agenda politikoan kokatuta eta eztabaida horren inguruan egin dugula. Politika publikoak mantentzaren eta indartzaren alde egin du EH Bilduk. Horretarako, etxe bizitzaren auzia jarri du mahai gainean. Izan ere, beste alderdienganako erantzunkizuna eskatu du, benetako erantzun positiboa eskatuz. Beraz, argi utzi dute proposamena hobetzen jarraituko dutela datorren urteari begira. Ipar Euskal Herrian programa politiko berria aurkeztu du pasaden asteburuan Baionan EH Baik ekitaldian autonomia estatus baterako oinarri politikoak ezagutarazi dituzte. Memoria demokratikoari dagokionez, Araban Guardian hain zuzen ere totem bat jarri dute, 1926an faxistek bertan eraildako 3 pertsona gogoratzeko. Ekimena erakunde publikoek eta biktimen senitartekoek eraman dute aurrera. Euskal erakundeek eta biktimen senideek totem bat jarri dute Guardiatik 3 kilometrotara. 1926an esekutatutako 3 biktima erail zituzten tokian jarri dute memoriala hain zuzen. Juan Larreta Maisua, Antonio Bombín Hortelano, Fraide Francisco Tarra eta identifikatu gabeko gazte bat dira omendutako biktimak. Juan Larretak Trebianako alderdi sozialista sortu zuen eta Bigarren Errepublika aldarrikatu zuen herrian. Bonbinek kontzientzia izeneko zutabean, herriak ez duela ogia bakarrik eskatzen, baizik eta justizia, zientzia eta arrazoia ere eskatzen dituela argitaratu zuen. Eusko Jaurlaritzak Nafarroako gobernuarekin eta tokiko beste erakunde batzuekin lankidetzan totema jarri dute 3 pertsona horiek esekutatu zituzen tokian. Guardiatik Logroñora doan errepidean dago, tradizioaren bidea izenekoan, eta oroigarriak honela dio, demokraziaren eta giza eskubideen etsaiek toki honetan erailak 1936ko uztailaren 25ean. Ez ditzagun ahaztu. Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubidetako sailburuak gogora ekarri zituen estatuko areketan oraindik bizi diren milaka gazte anonimoak. Izan ere, haien bizitzak eta etorkizuneko ametsak zapuztuta geratu baitziren tokirik ez zuten aberriaren izenean. Nafarroan alderdien berrikuntza prozesuetan hainbat berri jakinarazi dituzte azken egunotan. Alde batetik, Maria Txibite berriz aurkeztuko da PSNeko idazkari nagusi izateko. Izan ere, Txibite alderdi sozialistako buru izan da Nafarroan azken hamarkadan zehar. Bestalde, Pablo Azkona izango da hemendik aurrera, Geroa bai sozial berdeen buru. Azkonak militanteen bozken 80% lortu zuen eta Uxue Barkos ordezkatuko du. 2025ko aurrekontuen aferan, EH Bilduk Bizkaiko Foru Aldundiak aurkeztutako planari eginiko osoko zuzenketa erretiratu zuen pasaden astean, foru gobernuaren gauzatzen dabilen eztabaida prozesua dela eta. EH Bilduk 2025ko Bizkaiko aurrekontuen proiektuari aurkeztutako osoko zuzenketa erretiratu du foru gobernuarekin duen negoziazioaren barruan elkarrizketarako eta akordiorako tartea dagoelako.
Gaur abenduak 13 Bizkaiko Batzar Nagusietan oposizioko 3 alderdiek aurkeztutako osoko zuzenketak eztabaidatzeko eguna dute. Hala ere, eztabaidan bertan Iker Casanova EH Bilduren bozeramaileak iragarri du bere taldeak aurkeztutako zuzenketak kentzea erabaki duela aurrekontuen edukiei buruzko elkarrizketa prozesua martxan dagoelako. Koalizio Subiranista ohar batean azaldu duenez, naiz eta jarrerak oraindik urrun egon, bai termino ekonomikoetan, bai edukiari dagozkionetan, gerturatzea egondalden artean eta beraz merezi du elkarrizketari eustea herritarrentzat ona izango den akordio bat lortzeko itxaropenez. EH Bilduren esanetan negoziazio prozesuan lanean jarraitzeko beharra dago, Foru Gobernuak Bizkaiarentzat gako diren zenbait aurrekontu kapitulu onartu dituelako, besteak beste zaintzari, trantsizioko sozialari eta gazteen emantzipazioari lotutakoak. Horrek akordiorako aukera zabal ikusten duela uste dute. Sexu jazarpen akusazioak direla eta irakasle batek ikasleei klase ematen utzi die astelehen honetan Bilboko Urretxindorra ikastolan. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Bilboko Urretxindorra ikastolako irakasle bat salatu dute hainbat ikasle hoiek ustezko eraso matxistengatik. Horiek horrela Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak ikerketa abiatu du eta ikastolen elkarteak berealdetik irakaskuntzatik baztertu du ustezko erasotzailea eta gaurtik aurrera ez du eskolarik emango. Bien bitartean emakumeen aurkako eraso eta jazarpenen aurrean irmotasuna eta konpromisoa berretsi ditu ikastolen elkarteak. Bilboko Urretxindorra ikastolako irakasle bat irakaskuntzatik baztertu dute hainbat ikaslek eraso matxistak salatu ostean. Hain zuzen, sexu jazarpenagatik salatu dute ikasle horiek sare sozialetan. Ikastolen elkarteak hartu du erabakia eta ohar bidez jakinarazi du emakumeen aurkako eraso eta jazarpenaren aurrean irmotasuna eta konpromisoa berresten dituela eta era berean laguntza eskaini die biktimei. Horretaz gain, ikastolen elkarteak argi utzi nahi izan du protokolo zehatz bat duela emakumeen aurkako eraso jazarpen edo indarkeriaren aurrean, eta ildo beretik, zilegitasun guztia eman die azken egunotan izan diren salaketei. Eta adierazi nahi izan du ez duela emakumeen aurkako erasorik, jazarpenik edo biolentzarik onartzen, ez da onartuko ere bere sareko ikastoletan. Horiek horrela, erasoa pairatu dutenei, beraiek ala nahi izatekotan behintzat, ongizate emozionalerako zein beharrezkoak diren prozeduretan laguntzeko baliabideak eskaini dizkie eta emakume horiekiko eta hoien familiekiko eta inguruekiko babesa eta hurbiltasuna agertu ditu. Lekeitioko Azkue ikastolan ere erretiratutako irakasle baten ustezko erasoak ikertzen ari dira eta Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak bere aldetik ere ikerketa abiatu du Urretxindorra ikastolako ikasle horiek irakaslearen aurka zabaldutako salaketekin. Milaka euskal herritarrek aldarrikatu zuten pasaden larun batean Bilbon etxebizitzarako eskubidea. Euskal Herriko etxebizitza sindikatuak egineko mobilizazio deialdiak etxebizitza duina izatea herritarren eskubidea dela azpimarratu zuen eta beronekin negozioa egitea argudiatu zuten mobilizazioan. Etxebizitza eskubidearen alde eta etxebizitzaren negozioaren aurka milaka pertsonek Bilboko kaleak hartu dituzte larun batean. Euskal Herriko etxebizitzaren sindikatu sozialistak eta Euskal Herriko etxebizitza sindikatuen sareak deituta 200 eragile sozial eta sindikal baino gehiagok eman diote babesa mobilizazioari. Antolatzaileen esanetan etxebizitzaren arazoa okerrera egiten ari da eta langile klaseak kanporatzen ari dira etxebizitza eskuratzeko aukeretatik. Gaineratu dute etxebizitzaren arazoaren arrazoia ez dela eskaintza falta, etxebizitzaren negozioa baizik, espektro parlamentarioko alderdi guztiek proposatutako neurriek ez dutela arazoa konpontzen edo arintzen gaineratu dute eta negozioaren kontura urgentziazko neurriak aldarrikatu dituzte eta borrokarako mugimendu zabala egituratzera dei egin dute. Pasaden larun batean Gernikako sare feministak elkarretaratze deialdia gauzatu zuen. Mario López Lointek futbol taldeko entrenatzaile ohia salatu zuen emakumeari beren babesa adierazteko. Erantzun zabala izan zuen deialdiak eta 100 herritar gerturatu ziren guk sinesten zaitugu eta zurekin gaude leloaren atzean. Guk beti esango dugu, guk sinesten zaitugu eta zurekin gaude. Zugaz gaur!
Euskaltzaleen topagunea Taupa Euskaltzale mugimendua izango da hemendik aurrera, izen aldaketa honen bitartez hasiera berri bat irudikatu nahi du taldeak, baita Euskal Herri osoko euskaltzaleak saretu nahi ere. Taupa Euskaltzale mugimendua izango gara hemendik aurrera, eta Euskal Herri osoko euskaltzaleak saretzea dugu amets. Horregatik eta horretarako saretzeko eta parte hartzeko modu berri batzuk, akaso arinagoak edo lausoagoak izan daitezkenak, jarri nahi ditugu martxan. Euskaltzale guztiek haien modura parte hartzeko aukerak izan ditzaten. Gurea proiektu eraldatzaile bada. Gizarte edo komunitate anitzago, justuago eta berdinzaleago baten alde lan egiten dugu. Herrigintzatik egiten dugu euskararen alde. Sinisten dugu orain dela momentua euskararen aldeko konplizitateak esparru gehiagotara zabaltzeko. Euskararen erabilerak behar duen jauzia emateko ezinbestekoa izango da. Gauzak aldatzeko sortu ginen, eta gauzak aldatzera goazelako, garena eta egiten duguna berrasmatu dugu. Euskara elkarten topagune izatetik, euskaltzalen mugimendu izatera igaro gara. Mugimenduak bizia dakar, eta bizidunon oinarrizko inpultsoa da taupada. Euskarak taupada berri bat behar du. Euskarak mugimendua behar du. Eta gu mugitzera goaz. Topagunea ginen, eta orain zurekin mugimendua gara. Taupa. Pasaden ostegunean gauzatu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak 2024ko urrezko dominaren banaketa ekitaldia, aurten Maria Luisa Arriola aitzatetsi nahi izan dute. Maria Luisa Arriola Gipuzkoako zuzendari gerentari eman berri diote 2024ko Gipuzkoako urrezko domina ekintzaile laguntzeko ibilbidea aitortu diote eta enpresa proiektuak sortu, hedatu eta finkatzeko figura dela iritzi dute. Urrezko domina emateko ekitaldia ohorezko ezpata dantzarekin hasi da Gipuzkoa plazan eta Ainorkako Arkaitz dantza taldeko dantzari karrera egin diote. Marisa Arriola nietok Gipuzkoako urrezko domina jaso du Eider Mendoza diputatu nagusiaren eskutik. Oso eskertuta eta harra dagoela esan du. La verdad es que es un honor y una enorme responsabilidad recibir este reconocimiento y más con la cantidad de cosas que se han dicho. Estoy muy orgullosa, también un poco abrumada y un poco más ahora, pero también quería deciros que feliz de sentirme cerca de personalidades que desde muy joven he admirado, ¿no? Lurraldean ekintzailtza bultzatzeko zereginan luzaroan egin duen ekarpenagatik baita minbizia duten pertsonen bizikalitatearen eta ongizatearen alde egindako lanagatik ere emana izan diote aurtengo domina berari. Gaurkoan Marisa Arriola nietoren lana eta bizitza saritzearekin bat aitortzen dugu Gipuzkoar asko eta askoren sustraiak eta egoak biak edatzen lagundu duen emakume baten ibilbidea. Gipuzkoari egindako ekarpen zabala eta konprometitua. 1988an Gipuzko berrilanen gideritza hartu zuen eta gaur egun bertan jarraitzen du. Gainera irakaslea zenbait unibertsitatetan eta 2022 urteaz geroztik Gipuzkoako minbiziaren aurkako elkarteko lehendakariare bada. Batzuentzat ekintzailetasunaren ereile, beste batzuentzat minbiziaren aurkako ekintzaile. Gipuzkoako mundu ekonomiko, sozial eta akademikoaren ordezkaritza zabal bat izan da ekitaldian. Juantxo Zeberiok, Malentxo Zeberiok, Itxaso Etxebestek eta Miren Zeberiok girotu dute Eguberri kantekin. Lan munduan, Euskal Autonomia Erkidegoan 12 greba egun deitu dituzte hezkuntzako sindikatuek.
Pasaden larun batean elak zerga erreforma duin baten aldeko aldarrikapena gauzatu du bai Iruñean eta baita Bilbon ere Hego Euskal Herriko bi hiriburu hauetan aurrera eramaniko mobilizazioetan. Ela sindikatua Iruñean eta Bilbon mobilizatu da pobretzea geldiarazten ez duten eta lan aldarrikapen eta aldarrikapen feministei muzin egiten dieten fiskalitate eta aurrekontuen aurka. Elak manifestazio horretik batzarra egin du 300 ordezkari baino gehiagorekin. Nafarroako zerga eta aurrekontu politikaren eta etxe bizitzaren inguruan aritzeko. Mitxel Lakuntza Elako idazkari nagusiak argi utzi du zerga politika errotik aldatu behar dela. Ia 10 urte pasa dira UPNren politika neoliberalak Nafarroko gobernutik irten zirela eta bere horretan mantentzen direla salatu dute. Enpresen neurrira egindako fiskalitatea dagoela Nafarroan salatu du sindikatuak. Mitxel Lakuntzak azpimarratu duenez, Baria Txibiteren adierazpenek agerian uzten dute Nafarroko gobernua zenbateraino dagoen botere ekonomiko eta patronalen menpe. 2023ko abenduko azken bilkuran erreforma fiskala onartu zuen Nafarroko gobernuak EH Bildurekin batera, zeinekin UPNek hasiera batean bat egin zuen. Elarentzat horrek argi uzten du arazo baten aurrean daudela. Hortaz, ezkerreko alderdi politikoen jarrera irmo kritikatu dute. Nafarroako 2025ko aurrekontuak zalatu dituzte ere. Izan ere, 2025ko zerga neurrien lege proiektua ez da baidagai dago orain parlamentuan. Azken 10 urteetan, sektore publikoak egin dituen mobilizazioak goraipatu ditu sindikatuak. Hala nola, irakaskuntza publikoarena eta zahar-egoitzena. Eraldaketa sozialaren alde egiten jarraituko dutela argi utzi dute. Frantzian pelikot kasuari dagokionez auzia gidatu duen epaileek gaur hasi dute sententziaren inguruko eztabaida. Prozesu honetan erabakiko dute justizia arloko profesionalek zein zigor ezarri Dominik Pelikoti, zeinak bere emazte ohi Giselle Pelikot hamarkada batean zehar drogatu eta bera bortxatu ez ezik beste 50 gizonezko, baina gehiagori bideratu zien bortxaketa bera gauzatzea. Giselle Pelikot nahita ezean simbolo eta referente bihurtu da Frantziako gizartarentzat, baita nazioartean ere prozesu judizial osoan izandako jarrera eta presentzia publikogatik. Eta azkenik kulturarloan Alaia Martin da Gipuzkoako bertso txapelketako 2024 irabazlea. Txapeldunaren agurrarekin bukatuko. Alaia Martin Etxebeste jantzi du 2024ko Gipuzkoako bertso txapelketako finaleko txapela. Laugarren finalaren ostean garaieda datozen 4 urterako. Buruz buruko errepikatu dute Alaia Martinek eta Beñat Gaztelumendik, 2015 urteko finalaren gisara, baina oraingoan Alaiak hartu dio aurrea Gaztelumendiri. Bihurtu ditzagun lagunak, bizitzaren tenplu, badakitenak zer noiz nola, eta non galdetu, entzuten gaituztenak naizta, pixkat logaletu, ta etxe bihurtzen dutenak. Edo zein ez leku, mendeko hitza bilakatu, den hontan mendeku disolba dezagun eskuina, tauzoa ezkertu, egon gaitezen lagunekin, auskorta inprefektu, elkarrengandik gertu eta elkarrentzat gertu. 6.000 entzule inguruk bero-bero bete dute Ilunbeko plaza eta Olatu eta Txalo Zaparrada artean kantatu 8kotea finalean. 8 bertsolari aritu dira kantuan iragan larunbateko finalean. Alaia Martinez gain Andoni Rekondo Izagirre, Ane Labakamaioz, Aner Peritz Mantero Lauzkitze, Beñat Gaztelumendi Arandia, Eneritz Artetxe Izagirre, Nerea Elustondo Plazaola eta Oiana Iguaran Barandiaran. Almeneko bertso eskolaren 50. urte urrena izan du ardatza aurtengo txapelketak, eta aurren lehen bertso eskola hartako ikasle Arantza Zuloidi jantzi dio txapela Martini. Amaierara heldu gara, euskarazko informazio gehiagorako eskuragai dituzue gure webgune eta sare sozialak. Delio taldearen ez diat ikastena bestia dator orain. Astelehen ona pasa. Ikasketa luzean
Lezizki fruiturik eman gaurkoan. Ta zenbatetan ikusi dut nire burua egoera arrotzetan, sinestezinak diruditen bazterretan. Askotan nire errua izan da, baina bizitzea ez da erraza. Nire okerrak beti du itxura ona. Ibili naiz tristeki, eta ezagutzen hauena kongi badaki. Baina ni neu izan naiz direla zargia iuntasunean, bidea irekiz gau erditxu hotzean. Da bide bazterrean aztutako lagunak, atzean utzitako bizimodu ilunak. Ez ezinaren pareta margotuko dut nire torkizuna, zoriari egin ez erronka. Ez duen nahi horrela izatea baina, horrela izan zen eta azkenean momentuan nire zainak. Izoztu zituen oiukatu nahian, ta ezin mugitu ez bainak. Itzi gabe gelditu naiz berriro, beti bezala. Thank you.